Bideo baten zatirik zaiena beti hasiera da, inoiz ez dut asmatzen nola hasi bideo bat, eta gehiago, azkenengoa orain dela 2 edo 3 hilabete egin nunen. Orduan, kaixo, aspaldiko, eta hemen ator beste bideo batekin. Bueno, udara bukatu da, eta udara eta gero oso ohikoa izaten den bideo mota batekin ator, bidaia bati buruzkoa. Egia esateko, ez nun imaginatzen inoiz olako bidaia bati buruzko bideo bat ingo nunik, zenik ez daukat ohitura gehiegi bidaiatzeko eta oraindik eta gutxio hain urruti. Hego Afrikan izan naiz, abuztuan lehenengo 15 aldin, eta, bueno, horri buruz hitz egin nahi dizuet. Hego Afrikara jo naiz Wikimania izeneko konferentzia baten parte hartzera, eta, bueno, jake areaino jun ginen, beste aste bete luzatu genuen bidaia, oporralditxo bat ere pasatzeko eta safari bat egiteko Kruger Parken. Wikimanian mundu osoko jendea elkartzen da, eta bertan hitz egiten da Wikipedia edo Wikipediarekin nolabaiteko lotura daukaten bestelako proiektuen inguruan. Esperientzia konpartitzen dira, harremanak egiteko balio du, eta benetan oso konferentzia interesgarria izan da. Eta, bueno, nola bukatu dut nik konferentzia hortan, justu aurreko ikasturten eta ikasturte hontan euskerazko Wikipedia eta hezkuntza lotzen ditun proiektu baten nabil lanen. Eta hoxe, hortikan atera zen area juteko beka edo laguntza moduko bat eskatzeko aukera, eta hoxe, azkenen animatu nintzen eta parte hartu nun. Hoi izango litzateke bidaiaren kontekstua, eta gustatuko litzaiak esatea, niretzako bidai honek izan ditula 3 puntu nagusi edo 3 zutabe, eta horiek dira urduritasuna, inkoherentziak eta ilusioa. Bideoa gehien bat, azkenengo puntun zentratu nahi dut, ilusioan, baina bai aipatu nahi nituen lehenengo biak, urduritasuna eta inkoherentziena. Urduritasuna zergatik? Bidaia egiteko aukera bera aterazan momentutikan oso nerviosa jarri nitzalako. Baiezkoa esan nun, ikusten nulako oso aukera ona zala, baina hoi esan nunetikan bidaian jun naizenera arte oso urduri egon naiz. Ez dakit, nik uste jende askoi gertatu altzaion zerbait dela, kontrolatzen ez duen zerbaiten aurren edo zerbait ez ezagunaren aurren urduri jartzea. Eta, aipamen txiki bat sartu nahi nun bideo hontan, nire buruakin ere pozik naholako urduritasun horren aurren hartutako erabakiangatik. Hau da, erabaki edo erreakziorik komodonan etzako paso egitea izango zen eta etxean geratzea. Baina ez, pozik naho, azkenen bidaian jutea erabaki nulako eta oso ondo pasadetelako. Bigarren puntu edo zutabe garrantzitsu bat, esaneten bezala, inkoherentziak dira. Ez naiz nire buruakin eroso sentitzen bidaiatzen, ez naiz eroso sentitzen turista paperean. Inkoherentzia asko gehiegi sortzen dizkit. Baina, egia da honekin ere beste 20 bideo egin nitzazkela eta esan bezala ez dut hontan zentratu nahi, baina bai aipatu nahi nun, bidaia guztin zehar oso presente izan deten zerbait dalako. Da nik uste gainea, barrunkezka bat sortzen balin badizu, importantea dela hori behintzat buruan izatea. Ez dakit oso ondo nola azaldu, baina iruditzen zait turismoa kolonialismo modu moderno bat bezala dela, eta ez naiz batere eroso sentitzen pelota horren parte izan da. Ezin dut ebitatu pentsatzea, nik ondo pasatzeko helburuagatik bakarrik hartzen duten hegazkin horrek zenbat kutsatuko dun, edo nik hegazkin hori prezio merkean hartu alizateko bertan lanen aidan jendeak zen lan baldintza dauzkan, edo astebete pasatzeko alkilatu duten apartamentu horren eraginez, bertan bizi nahi dun bertako gazte batek igual ez du leukiko aukeraik etxe bizitza bat lortzeko. Orduan gauza guzti horiek burun bueltak ibiltzen ditut bidaiatzen duten gutxitan. Jazta, aipamen horiek eginda, hori alde batea utzi eta positiboei buruz hitz egingo dut, ze benetan oso bidaia interesgarria izan da eta oso ondo pasadet eta kriston esperientzia izan da. Esan bezala, bidaia narrazoia Wikimanian parte hartzea izan da eta oso interesantea izan da dena. Konferentzia izan zian 3 egun eta horren aurretikan aurre konferentziako beste 2, guztira 5, eta Euskal Herritikan 3 pertsona jun ginen guztira. Nahi balin badezue, hemen behiun itziko izkizuet bideo lotura batzuk, ze aneon ginen egun bakoitzen laburpen bideo bat egin genuen egunero. Orduan, nik uste bastante motzak dira eta interesante izan daitekela, pixkat ikusi nahi baldin badezue ze gairi buruz hitz egiten zan eta zer raportatu genuen guk ere Euskal Herritikan. Hemen behien deskribapen kajatxon loturak utziko izkizuet. Hoi guztia Lurmuturririn izan zan eta konferentzia bukatu zanen beste egun pare bat gelditu ginen bertan safarira jun aurretik. Egun hoitako baten aprobetxatu genuen Table Mountainea igotzeko. Eta, hilotzea pixkat kostaba zitzaigun ere, egia esan merezi izan zuen, ze goitikan dauden bistak ikusgarrik dira. Eta hurrengo egunen kotxe bat alkilatu genuen Esperantza honeko Lurmuturrera juteko kostako bidetikan. Oso bide politia da eta kotxe bat alkilatzen baldin badezu, bazuk nahi dezun geldialdik egiteko aukera ematen dizu eta merezi du.
Pena eman zigun denbora gehiago ez izatea, gustu egingo genituzkelako beste plan batzuk bai, adibidez, Robben Islandea jun nahi genuen, Mandela egontzan kartzela bisitatzea, edo baleak ikusteko irterak bai egiten dira, baina, ez geneukan denbora gehiago, ze hortikan jun behar genuen Kruger Parkera. Bi egun horiek pasata hegazkinez Johannesburgoa jun ginen, eta han egun bat pasa genuen The Relax hotel baten, eta handik furgoneta baten eraman gintuzten Kruger Parkea. Johannesburgo eta Kruger Parkeko zati guzti hau agentzia baten bidez lotu genuen. Berez, zure kabuz egiteko aukera ere badago, zu Kruger Parkea juntzaitezke zure kotxeakin, sarrera ordaindu behar dela uste dut, baina sartu zaitezke eta zuk ikusi nahi dezuna eta atera. Baina, egia da, hoi dena egiteko ingurua pixka bat ezagutu behar dezula eta bastante informatu behartzeala, eta guk ez geneukan denbora gehiegi, eta nik pertsonalki olako bidaia baten nahiago nun agentzia eta profesionalen bidez egin dena, ze, esandako urduritasunak eta guzti hori. Orduan, agentzia baten bidez hartu genuen dena, eta oso gustua ibili gea egia esan. Kruger Parkea, hau da, idea bat iteko gutxi gora bera Euskal Herrian tamaina dauka, eta gu zona hontan ibili ginen. Pretoriusko izeneko kanpalekun. 4 egun pasa genitunan, eta egunero 2 safarik egin ditun gutxi gora bera. Bat goizalden, eguzkia ateratzen zanen, eta bestea iluntzen. Eta oso ondo. Egia da, suerte kontua dala pila bat, ze azkenen animalik aske daude, eta zu kotxekintzoaz, eta tokatzen baldin bada bide inguruan animalik dabiltzala, ondo, baina ez palin badaude, ez daude. Guk egia esan, kriston suerte auki genuen, ze iritsi ginean bertan safari bat genuen, eta animali pila bat ikusi genitun, ja lehenengo momentutikan, eta hoi oso motibantea da. Gaina, giak etengabe azalpenak ematen dijoazti, eta oso interesantek dira. Aitortu behar dut, lehenengo safari hortan ni oso urduri neola, esan dizuten bezala, urduritasuna nerekin motxilan eramalako. Gainea, batzutan tokatzen dira situazio batzuk, ondo behiratuzkeo arriskutsuk izan daitezkenak, ze zuzuaz kotxe baten kristali gabe, hor edo zer sartu daiteke. Lehenengo safari hortan adibidez, junginan lehoi bat ikustea, esan ziguten leku baten zehola, ordu, esan genuen, saiatuko gea, aber ikuste deun, area junginan, eta kriston kotxe trafikoa zeon. Leku txiki baten igual zeuden 15 kotxe denak lehoi bat ikusi nahien. Eta egia esan nik ez duen hori espero. Nik enun uste safari baten lehoi bat ikustean ijoala kotxe trafikoa egongo zanik. Baina, bazken finen, parkeen ingurun zeuden kotxe guztik jakintzuten lehoi bat zegolaan, eta denak leku berdinea. Eta hoxe, ordu momentu baten zaude, lehoi bat ikusi nahien, lehoia daukazu zugandik 10 metroa, baino, zure aurreti dago kotxe bat, zure atzen beste bat, eta ingurun beste batzuk. Ordu nik esaten hon, lehoi horrik kable kruzatze balin bazaizkio, eta erabakitze balin badu, gure gana etorri nahi dula, guk ez dakau eskapatoriaik. Ezin dugu atzeak hain, ze kotxe daude atzen. Ezin dugu albo batea hain, ze putzu bat dago. Eta ezin dugu beste aldea jun, ze lehoia hor dago. Olako momentu txok ere badaude. Edo elefante talde bat gehiegi gerturatzen denen zure kotxea, eta olakoak. Baina, generalen, dena oso ondo, eta dena oso seguru, eta oso gustoa. Animali pila bat ikusi genitun, argazki pila bat atera genitun, akanpalekuko janaria oso goxua zeon, eta oso ondo pasa genitun aneon ginen 4-5 egunak. Eta Kruger Parkeko egonaldia bukatuta, itzulera. Berriz ere furgoneta baten eraman gintuzten Johannesburgoko hotelea, eta gure hegaldi ateratzen zen hurrengo arratsalden. Orduan ez geneukan ezer planeatuta, baina egun erdi bat libre geneukanez, pentsatu genuen igual Johannesburgon zerbait egin genezakela. Hoteleko jendeai komentatu genian, aber ezagutze zuten gidariren bat, edo zerbait eramango gintuna pixkat ingurua ikustea, ze alde guztitan irakurri genuen Johannesburgon kontu zibili behartzala, eta etzala komeni bakarrik ibiltzea segun zelekutatikan, eta nola ez geneukan denbora gehiegi, erabaki genuen gia bat hartzea, eta listo. Eta hoxe, hurrengo egunen Milton giarekin, personaje total bat, junginan Johannesburgoa, han ikusi genuen apartheidaren museoa, oso museo interesgarria eta oso ondo montatutakoa, eta museoa ikusita Sowetora junginan, ingurua pixkat ezagutzea, Mandelaren etxea bisitatu genuen, Desmond Tuturenare ikusi genuen, han bazkaldu eta huelta, hotelean maletak hartu eta aireportura. Eta hegaldiak, eta orduak, eta nekea, eta etxera huelta.
Eta bueno, hoxe izan da nere Hego Afrikarako bidaia. Egia esan, ez du nere burua olako bidaia bat egiten imaginatzen, baina bueno, merezi izan du, esan bezala konferentzia bera oso interesgarria izan da, eta gero safaria eta guztioi ere bai, eta oso ondo ibili naiz. Eta bueno, aprobetxatu nahi nun eskerrak emateko Galderri, bea izan dalako nere opor laguna, eta bea gabe ez dakitelako zeingo nuken aireportutan, eta beak aguantatu ditulako nere urduritasun guztik, beak lotu ditulako agentzia kontu guzti horiek, eta eskerrik asko Galder. Eta bueno, hoxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik, imaginatzen dut bastante luzea geldituko zaitela, mentxe da makit denboratxo bat izketan. Baina bueno, bideo 3 hilabete pasata geho bideoekin gabe, itzulera pixka luzea. Eta hoxe, eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio!